Bueno, hasiera emango lehen esan du moduen, dauz 5 puntu, eta hortik aparte, gai ordenetik kanpo dauz, beste lau, mozino bi, eta puntu bi. Da, bueno, betiko luzengo dugu. Aktari buruz, 36. orrialdean agertzen den akatsa zuzentzeko, esan da, besterik. Bueno, onartu txate moten da. Bigarren puntua da, Gernika Lumoko udaleko lanpostu zerrenda aldatzeko proposamena. Proposamenak dio, Gernika Lumoko udaleko lanpostuen zerrendaren aldaketa, onartzea, administrazio orokorreko eskalan 4 lanpostu berri sortzeko, laguntzaile azpi eskalan 3, eta administrari azpi eskalan 1 sak zerbitzu hornitzeko. Da, eranskinean azaldutakoaren arabera. Bigarren puntua da, Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu lanpostu zerrendaren aldaketa. Beste barik itanetak zer dan, zerbitzu berri bata eta RPTA horregatik modifikatu beharra egon da, gauzak behar den moduan eukiteko eta boletinean jonek esan dauen moduen ez dago beste misteriorik. Pertsonal batzordean egin gendu moduan eta bide berdinak jarraituz ezezko botoa emango dugu. Ze batzordaretan bebai egon ikusi izan langileek ez egoela hartutako erabakiarekin ados, eure pentsatze ben, administrari bat eta laguntzaile, 3 laguntzaile izan beharrean, laurak administrariak izan beharko zirela, guk beste udal batzuetako lanpostu zerrenda ikusi eta gero, eurekin ados gagoz, orduan, eta bueno, batzorde horretan bebai komentatu genduan, ez gendula ikusi zailak orain dino ez egoela apur bat zan ikusten zelan gelditzen ziren antolatuta edo zer gertatzen zen zail bakotxarekin eta orduan egin genduan moduan oengoan bebai ezezko botoa emango dugu. Argitzearen zailetatik hasiko naiz, hori azaldu dugu langileria batzordean, hor mugimenduak gero etorriko dira, gaur egun ezin leike ikusi zelan geratzen direzen zaiak, lehenengo pausua emongo dana hornitzeko lanpostuiek hain zuzen be izango da, traslado voluntario dolako zer bat eitzen dela uste dion, eta hor ja mugitzen bada jentea zail desberdinetatik horretara orduan utxuneak orduan ikusiko doguz. Baina bai luzatu nahi nizuke galdera baz, ez dut ulertu oso ondo, ez dozuen ondo ikusten azen egongo direzenak administrai laguntzaileak eta administrai bat izatea, edota ados zaudeten sindikatuek errebindikatzen dutenarekin danak etxe honetan, udaletzean danak administrari bihurtu behar direla, hori argitzarren bakarik. Bai, guk ados gagoz administrariak izan behar direla horak, bai. Ez da horretik. Yo no pude asistir a esa reunión en la que se trató este tema, pero por lo que me han dicho y lo que estáis comentando también, ninguno de los sindicatos que tienen representación en este ayuntamiento, ELA y LAB, ninguno de los dos está de acuerdo, el partido en la oposición dice que tampoco, entonces yo, visto que no hay el más mínimo consenso, propondría dejar este tema encima de la mesa. Nik bakarrik nire harridura agertzeko. Iñaki egia da, ez zinela horretan egon, baina egon zara horreko guztietan, egon zara prozesu honetan, zuk ondo dakizu, eztabaida izan da lehen zerarian ari galdetu dutza dana. Auxiliarrak izatea edo danak administrar izatea. Orduan, sindikatuek hor daukate zalantza, ez azbera zerbitzua bera ondo egingo dan edo ez, edo ireki behar dan ala ez.
zalantzatan dagoena sindikatuen partetik da, zalantzatan ez, reivindikazioa dagoena, eta urtietako reivindikazioa eta hemen danak bihurtu behar direla administrari. Horren alde agertzen bazara, zu orain ertetza horren alde agertu, nik egia da sorpresa hartzen dodala. Baina baita esan gure dut, hau, mai gainean geratzen bada RPTA, honek suposatuko dauela, ez dakigula noiz irekiko den, bakoitzak hartuko dau berarduraren erantzukizuna hartu behar dauenien. Nik ez tepa bosketengo bada, edo maikanin geratuko bada, edo zehenko dan. Zein ipitzen dut, saken kontra inorrez tabela. Baina, bueno, nik hemen lehenengo bideruntzutu zelan akordio firme bat ez dauela, eta horre gauzek. Nik neure iritsiz, hobetixen guritzi maikanin iritsi, eta ez da bai datu. Da akordio batzutara edo. Beste gauza batzutan eskatzen duguz, borbe bai, ez da. Bueno, ados planteatu duzuna Jose Mari, mai gainean iztea nik ondo ikusten dut, eta ikusita mundu guztia dagoela horren alde, danak administrai bihotzaren alde, nien ez kontra jarriko, beraz, mai gainean geratzen bada, horrengo negoziazioen mailan planteamentu hori egingo da. Nik ez duten ulertu da, danak udaletze osokoak administrariz egin, ala, sakekoak. Sakekoak. Nik ez daite, horregatzi, nik neu jakin barik hori galdetzen hau. Adu galdera batean. Parkatu, Ana. Parkatu galdera bat. Ez que lehen bego galdetutzu eta igual galdera txarto egin dutzu edo txarto ulertu dozu. Zuek esaten dozuena, sindikatuekaz ados zauziela azeko langileak administrariak izan behar dauena. Baina hori ez da sindikatuek eskatzen da bina. Sindikatuek eskatzen da bitanak izatie administrari. Kasu honetan eta sakeri buruz berba egiten dugunean, eurek eskatzen da bena da laurak administrariak izatea. Zaurek pentsatzen dabe, administraria faltzatzen bada egunen baten, edo zer azkenean administrariak erantzunkizu batzu dokak, eta nok beteko dago zen erantzunkizu norrek. Orden, guk ez dugu zen udaletxe guztia laguntzaileak administrari behartu behar diren. Baina guk pentsatzen dugu, sakekoak administrariak izan behar diren. Guk bestearekin ez gara sartu ezartan ere ez, orain guzmintan. Guk momentu honetan, sakeri buruz berba egiten gagoz eta dinogu horrekin ados gagozela. Eta inakizupe bai, sakekoak bakarrik. Administrariak izan nik ez dut esan olakorik, nik bakarrik esan dut ez dagoela minimo bat, nahi un minimo konsenso esan dut, da orduen, nik pentsetan dutela, barriro berba egin bidala. Dana dela nik gauzatxu ban edut esan, balorazioa maia egiten gauz bebai ez da, eta balorazioan zer agertzen da, zer ez agertzen bebai eriko batutan ukiko beharko da, beste lanpostuak ikusteko zer egin beharko da neurekin, baina printzipioz guk sakeri buruz berba egiten gagoz edo sak bakarrik. Bale? Mai gainean geldituko litzateke gaia, orduan barriro eztabaidatzeko. Herriko garbitasuna, herri barruko hondakin solidoak batu eta garraiatzeko zerbitzu orokorrak eta udalerrian burutzen diren beste zerbitzu batzuk emateko kontratua luzatzeko proposamena. Honen inguruan, erabaki proposamena da CESPA S.A. enpresari zerbitzuak kudeatzeko kontratua luzatzea, Gernika Lumoko udalerriko garbitasuna, herri barruko hondakin solidoak batu eta garraiatzeko zerbitzu orokorrak eta udalerrian burutzen dituzten beste zerbitzu batzuk emoteko 2015ko maiatzaren 2tik aurrera. Adostutako kontratuaren luzapena data honetan bukatzen baita. Ariketa kontratu berriaren adjudikazio eman arte, aipatutako zerbitzuak emateko eta gaur egunera arte indarrean dauden baldintza berberak aplikatuta. CESPA S.A. enpresari eta udal
kontu hartzailetzari jakinaraztea erabaki hau. Bai, bueno, hau batzordean, zerbitzu batzordean ikusi dugu. Kontua da osoko bilkura honetako urrengo puntu izango dela kontratu barria aprobatzeko edo konkursoratarako erabakia eskatzen dauena, eta kontratu horren tramitazioa luzea izango dalez, esperokoa da urrengo 6 hilabete honetan beteko dela, behar diren tramite guztia beteko dizela, horren artien Europako boletinen argitaratu behar da, eta horrek eskatzen dugu, maiatzaren batetik aurrera, orain dekogun zerbitzua martxan mantentzea. Gero ingo berba kontratu barriari buruz. Proposamen honen aldekoak hau batez onartzen da. Laugarren puntua, kontratazio espedientea onartzeko proposamena herriko garbitasuna, herri barruko hondakinak batu eta garraiatzeko eta industria hondakin hutsalen transferentzia planta ustiatzeko zerbitzu publikoaren kudeaketa kontratua adjudikatu ahal izateko. Eta proposamena da gastua onartzea alde batetik 19.998.000 eurotan. Gehi bez 10% dagozkion euroak, hortaz guztira 21.996.008 euro. Eta hau Gernika Lumoko udalerriko garbitasuna, herri barruko hondakinak batu eta garraiatzeko eta industria hondakin hutsalen transferentzia planta ustiatzeko 8 urteko iraupena izango duen kontratua ordaintzeko. Bigarrena, kontratazio espedientea ohiko tramitazioaren bidezkoa egitea. Prozedura irekiaren bidez adjudikatzea kontratua, zenbait irizpide kontuan izan da, lehiaketa. Eta kontratua arautuko dituen baldintza teknikoen agiria, administrazioko baldintza bereziak eta karatula onartzea. Kontratua formalizatu bitartean burutu beharreko gainerako tramiteak bete beharko dira. Hori da proposamena. Bai, hori lehen esan duten moduen, ontxe bukatzen da azkenengo 10 urtetan indarrean egondan kale garbitasuna eta hondakinen bilketako kontratua, eta azkenengo hilabetetan batzorde desberdinetan aztertzen eta prestatzen ibili gara onartu edo onartzeko ateratzen dauzen plegu hauek. Lehenengo eta behin, eskerrak eman gure dutzat bai Maria Uriberi eta bai Iñaki Gorroñori, nigaz batera, eta Irati Bidarretari, nigaz batera batzorde horretan egon direlako, eta baita ebe teknikariei, Maria Suneri eta Miguel Ingenieriari, hemen gototxo hau prestatzeko zerbitzu oso potoloa da, oso zerbitzu handia da, 8 urtetan kaleak garbitu eta hondakinak batu. Plegu horretan esleitzen diren zerbitzuak paperaren bilketa, altzarien bilketa, pilen bilketa, arraindegitako hondakinak, zaborraren bilketa eta hondakin organikoen bilketa sartzen da. Hau da oso zerbitzu komplexua da. Esan dan moduen urteko gastu egitsi gora bera 2 milioi eta erditik gora dago. Nik uste dute udal honek daukaon kontraturik handiena dela. Eta hor egongo dira barrikuntza batzuk, eta barrikuntza horien artean badago behingo helburu bat markatzen dela. Plegu honek markatzen dabe 150%koa izan behar dauela gitxienez birziklatze tasa herri honetan. 150% batzuentzako gitxi izango da eta beste bentzako asko izango da, gure inguruarekin konparatuta ez da ez da helburu makala, zegoen daukagun egoera ez da arro sentitzeko modukoa. Egon naiz errepasatzen eta azkenengo 6 urtetan Gernika Lumok lortzen dauen birziklatze tasa 120%koa da. Bizkaia kontutan hartuta, Bizkaia izango da eredu hartuta,
€15-20 puntu bajuagoa da gure berziklatze tasa probintziarekin konparatuta, eta hori bada hobetzeko gauza bat, eta hobetzeko gauza bat ez da udal honen erantzunkizuna bakarrik, herritar honen erantzunkizuna bada, aldo guzi pini nahi beste kontenedore, baina jendeak ez badeko borondaterik, gatz izango da tasa horretara ailegati, eta hor, deialdi bat iteotzat herriari, esfortzu txiki hori, berziklatzeak eskatzen dauen esfortzu txiki hori egiteko, eta ia arro sentitzeko moduko tasetara ailegaten garen. Beste aldaketa bat modu progresiboan kontenedoreak mugikortasun urritua edo gutxitua daukaten pertsonentzako moldatuak izango direla. Lehenengo urtean ja 30% aurre ikusten da aldatuko dela, eta hori da berrikuntza garrantzitsu bat, eta hurrengo urtetan modu progresiboan aldatzen goazen kontenedore danak adaptatuak egongo dira, 100% adaptatuak egon arte. Eta berrikuntza nabarmenena agian izango da materia organikoaren bilketa. Materia organikoaren bilketarekin hasiko gara bai modu progresiboan, eta hor, aurre ikusten da eredu mixto bat egongo dela. Eredu horretan, kontzientziazio eta informazio kanpaina baten ostean, aurre ikusten da zentroan eta erdigunean segurazki kontenedore bidez izango dela batzen den materia organiko batzeko sistema, baina horre ikusten da bai, herritarrak horrela eskatuta, autokompostajea posible izango dela, batez be, dentsitate baxuagoko nukleotan, bai Lumon, Aranen, edo herritarrak horrela eskatzen da ben lekuetan. Esan bezala, kontratu oso potoloa da, eta kontratu honetan gastatzen dugun dirutza ondo erabiltzea danon ardura izango da. Zuk esan dozu eta labur bildu duzuz nobedade guztiak, eta bakarrik esan danon artien uste dut lortu dugu plegun nahiko onak, igual zeus ere aldatu behar izango dan deporaren ahala, baina uste dut lan oso nahi dugula, ez dakit 2 edo 3 komisio horretan, eta gustora egon garela horretaz. Hombre, nik betan dute hor asuntoan geuse bat ondo esan dana, dana ondo, bai esan gure dut zenbakiz ez da. Zenbaki potoloa da, garbitxasune garantzitsue da, zaborra bat ziebe bai, beti izan du, 21 milioi baino gizia 8 urterako diru asko da. Eta herritxar guztiziok apurtzue mentalize bigu, erze geuri dala, eta erze garbi mantendu bidala. Da hola da guztibe, urte askoten den da lana asko garbitxasunen alde, eta hone pleguen mejore bitzen dube, eta dakizunez, bai gezuken gendun ekainien urrezko eskoba eman duzkuen, eta urrezko eskoba emon edo ez emon. Geuk egon bidugu posik herritxarrak, eta danok mentalize bidu umieri eskolatan esan, ikastolatan eta etzietan, herrietan nadala, dagarreko imidala, eta diru asko kostaten dala. Bueno, erabaki proposamen honen aldekoak hau batez onartzen da. Lehen esan dan moduen, gai bi dauz, gai zerrendatik kanpo, batzorde informatiboetatik pasau direnak, baina deialdia, plenoko deialdia egin da gero. Horregatik sartzen dira, edo proposatzen dira sartzea udal osoko bilkurarako. Da dire, Gernika Lumoko udaleko eta bere erakunde autonomoetako lanpoltzen kudeaketarako araudia onartzea alde batetik, eta beste gaia Gernika Lumoko udaleko herritarrentzako arreta zerbitzua arautzen duen ordenantza onartzea. Hortik aparte, Monsiño bidaoz, LAB sindikatuko atalak aurkeztutakoa,
eta pasaden plenoan mai gainean garitu zen Txikiparkeko konzesioari buruz. Orduen, dakizuen moduen, honik jorratu alizateko edo poskatu beren kasuen, urgentziaz deklarau behar direla. Orduen, urgentzia hauen aldekoak hau batez onartzen da. Lehenengo puntuagaz. Lehenengo puntua da, proposamena Gernika Lumoko udaleko eta bere erakunde autonomoetako lanpoltzen kudeaketarako araudiari hasiera batean onarpena emotea. Erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialen argitaratzea, 30 eguneko epean argitaratzen den biharamunetik zenbatzen hasita, espediente aztertu eta alegazioak aurkeztu alizateko. Epe horretan alegaziorik edo reklamaziorik izango espalitz, behin betikotza joko da hasieran hartutako erabakia. Hori da proposamena. Lepe azalpen gutxi behar da, hemen pleno honetan be inoiz komentatu da, lanpoltzak arautzen zuen, arautegia neko zaharkituta zegoela, etzela lar egokia, eta horrek behar zuela eguneratzi eta gaurkotzi, hori negoziazio mailan eta langileria batzordean begiratu dugu, adostu egin dugu, eta besterik espada pleno honetan, danoen adostasuna gazatera da. Begok esan dabe moduan adostutako gauza bat da, guk aurkeztu gandu noindala hilabete pare batzuk udal batzu oso baten, ikusten genduala gaurkeratu egin behar zirela lanpoltzak eta, ados gauz puntu honetan. Beraz, erabaki proposamen honen aldekoak hau batez onartzen da. Bigarren puntua, Gernika Lumoko udaleko herritarrentzako arreta zerbitzua arautzen duen ordenantza onartzea bidezkoa bada. Hemen Gernika Lumoko udaleko herritarrentzako arreta zerbitzua arautzen duen ordenantzari hasiera batean onarpena emotea da proposamena. Erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialen argitaratzea 30 eguneko epean argitaratzen den biharamunetik zenbatzen hasita espediente aztertu eta alegazioak aurkeztu alizateko. Eta epe horretan alegaziorik edo reklamaziorik izango espalit, behin betikotza joko da hasieran onartutako o hartutako erabakia. Honetan esan lelau batzordeak egin zirela, azeko zer prozesuri hasiera eman genionean batzorde pare bat egon dira, barne araudia da, zailen arteko harremana zelan izango dan, eta zelan bideratuko dan azetik zailera eta zailetik azera. Hori arautzen dauen, momentuz ez dauz zera arautu, mai gainen geratu da repetiat horrek freno handia eman dutzo zerbitzu honi, baina barne araudi honekin ikuste dut argi geratzen dela bakoitzari dagokizun funtzioak zeintzuk diren, eta gero negoziazio langileria batzordean onartutakoa da arautegia be. Erabaki proposamen honen aldekoak aho batez onartzen da. LAF atal sindikaleko idatzia mozio moduen aurkeztu dana, badakizue, baten batek edo bere gain hartzen dauen edo Gernika Lumoko udaleko LAF sindikatuko atalak apirilean bateko osoko bilkuran eztabaidatua eta onartzea izateko mozio hau aurkezten du. Negoziazio mahaiko erabakiak errespetatu behar dira. Azken hilabeteetan hainbat aldiz batu da Gernika Lumoko udaleko negoziazio mahaia. Bertan Bildu eta EAJ alderdi politikoak eta ELA eta LAF sindikatuetako kideak batu izan gara. Denbora honetan, erabaki asko hartu dira negoziazio mahai honetan, horietako asko guztion arteko kontsentsuaz izan direlarik.
Momentu honetan, akordio hauetako asko burutzeko alkatearen sinadura bakarrik falta da, eta pausu hori emateko borondaterik ez duela jakin dugu. Honen aurrean, negoziazio mahaiko kideok harridura eta zerrea adierazi genion Jose Mari Gorroño alkate jaunari 2015ko martxoaren 25ean. 1071 zenbakiarekin udal honetako erregistroan aurkeztutako idatziaren bidez. Bertan, jarrera horren zergatiei buruzko azalpenak eskatzen genizkion alkate jaunari. Izan ere, guztion artean erabakitako gaiei oneritzia ez ematea ez genuen ulertzen. Hori dela eta batzar bat eskatu genion. Bertan, alkate jaunak izan zitzakeen zalantzak argitu ahal izateko eta era horretan oneritzia emango zuelakoan. Alkatearen erabakia negoziazio mahaiko kide batzuekin bakarrik batzartzea izan da. LAB sindikatua batzarretatik kanpo utziz. Negoziazio mahaian hartutako akordioak ez betetzeko, astelenean izandako pertsonal batzordean alkatearen ordezkariak emandako aitzakiak LAB sindikatuari ez zaizkigu nahikoak eta onargarriak iruditu. Guzti honen aurrean, honako puntu hau aurkezten dugu osoko udal batzarraren aurrean. Bertan, eztabaidatua eta onartua izan dadin. Alkate jaunak, negoziazio mailan alkatearen beraren ordezkarien eta gainerako ordezkarien artean hartutako erabakiak errespetatu eta burutu ditzan. Mozio honetan jartzen da alkatearen erabakia negoziazio mahaiko kide batzuekin bakarrik batzartzea izan da LAB sindikatua batzarretatik kanpo utziz. Batzarretan esan zen moduan alkatea gurekin batzartu edo guri emon euskusan bera zergaitik hartu eban erabaki horrek ez euskuz zergaitiak eta helari bebai eta orduan guk horregaitik mozio hau ez dugu sinatu, pentsatzen dugun emon euskusan zergaitiakin eko daukagula eta gainera puntu bat gai honei buruz, hemen agertzen diren puntuetariko bat lanpostuen zerrenda, lehen onartu dugun lanpostuei buruzkoa esan orduan ikusten dugu hori beteta dagoela. Parkatu lanpoltzaena. Eta, da bestien zergaitik jaso genduan, orduan, guk horregaitik mozio hau bai lapek guri eta helari eskatu euskun sinatzeko, da horregaitik ez dugu sinatzu. Da, argitu gure nahi dut hori, hemen kide batzokin bakarri batzartu zirela eta gureko neuke jendea jakitea gurekin batzartu zela eta helekoekin bai. Lanpostu batzu sortzeko eta egonkortzeko berba egin eta adostu genduenean, zenbat eta zeintzuk izan ziren adostasunean, gai hau mahai gainean jarri zen, bai. Egia esan, mailaren zati batekin bai batzartu da, ni ere maikidea naiz, Naiararen maikidea da, gugaz ez da berbarik egin honetaz, naiz eta eskatu, eta erantzungo doztazu Jose Mari, gero lasaitasunez, baina eskatu genuenean batzarra eta gobernu batzordin ostean komentatu batzarra hori eskatzen genuela, zure erantzuna izan zen ikusiko dugu batzarra egiten dodan ala ez, hori izan zen. Orduan, ni bai gure neuke jakin batetik zergatik izan garen baztertuta eta beste batetik zein izan dan erantzuna naiz eta gero guk langileria batzordean entzun ELA eta EAJaren agotik. Hombre, ez nik hemen banau edo beste leku baten edo naben ez dakitz. Benetan. Nik argi itxina ben, prozesu hau hasi zanien, da maikaren imi zanien, da hor dau idazkarri esateko, bera behurrein egon zan. Nik ados baseuzien hauela hori boltza hori gehiabel garbitxasunena eitzeko kontra nazela gongo, zuen adostasune badau. Baina, kontuen ukitzeko edade batetik gora dauzen andra gizonak
ze botata geratu leixela, kalien, ez eurrera, ez atzera. Yo lo que dije es, cuando empezó este proceso, que si se llegaba a un acuerdo yo no me iba a oponer, pero que se tuviera en cuenta yo y mi grupo, cuando digo yo y mi grupo, que se tuviera en cuenta hombres y mujeres que están trabajando, porque primero hay que hacer, para que la gente, si nos escucha o ve, hay que situarle en el recinto, ¿no? El Ayuntamiento de Gernika, durante muchísimos años, tiene subcontratada la limpieza del Ayuntamiento, dependencias municipales y las escuelas públicas, que son competencias del Ayuntamiento. Antes hubo una empresa hace años que se llamaba Sutegui, me parece, y ahora hay otra que es Garbialdi, que es la que se presentó y cogió la concesión. Entonces se habló de que había que publificar algunos de esos puestos. Yo dije, bien, pero hay que tener cuidado con los hombres y mujeres que tienen una determinada edad, para que no se queden luego ni para adelante ni para atrás, que no se pueden jubilar y se van a quedar tirados. Se dijo que sí. ¿Qué pasa? Que se han hecho las bolsas de trabajo y no se ha tenido en cuenta a esos hombres y mujeres. Y yo sí he hablado, como ha dicho Ana, con representantes del PNV, he hablado con representantes de ELA, pero he hablado en la Comisión de Gobierno, y parte de esa Comisión de Gobierno son personas como Nayara o como Begoña Landa. Y cuando se me dijo, tenemos un texto aquí que hemos firmado, ¿te ha llegado? No, pues tengo yo aquí. ¿Qué pone? Pues pone esto: no habéis cumplido esa condición, no me voy a reunir, seguramente, mientras no se cumpla esa condición. Eso es lo que dije, porque yo no soy de los que deja a la gente tirada en la calle. Y a una persona, un hombre o una mujer con más de 57 años no se puede dejar tirada. Y se me contestó, el Ayuntamiento no les va a dejar fuera, les va a dejar la empresa. Yo no entro a ese juego. Yo tengo otra sensibilidad que vosotros posiblemente tengáis, no digo que no. Pero yo y mi grupo, la única condición que puso fue esa. Y me mantengo. Y mientras yo esté y no se solvente ese problema, yo no voy a firmar. El próximo alcalde o alcaldesa aquí fuera firmará. Yo no. Esan duzuna guztiz egia da, holan geratu ginen, eta hori izan zen akordioa. Eta akordio horrentan, mantentzen naiz, bere momentuan esan nuen, eta gaur bezaten dut, zuk esaten duzuna, pertsona horiekin kontu zibili behar ginela, eta babesa eman behar jakiela adin horretan dagoen jenteari. Inork udaletxe honetan ez dauka asmorik holako jentea kalean izteko. Inork ez. Eta zuk, esan duzunarekin, emoten dau, batzuk horretan gabizela eta ez da egia. Horren ostean egin dugun langileria batzordean, uste dut atan jarrita egongo dana, han geunden danak, eta berriro dinok, guztiak, EAJ, gu eta sindikatuek horren alde agertu ginen. Beraz, nik ez dakit non dagoen arazoa, non ikusten duzun arazoa, nork itxiko dugun kalean lanpoltza honek atera ezkero eta kontratuekin hasi ezkero. Jose Mari, benetan, ez dut ikusten. Sindikatuek esan hostien, zer batzorde horretan esan ebien, hori barneratzeko, barruan dagoen enpresa bat, jentearekin geratzeko, publifikatzeko lanpostu horiek, enpresarekin kontatuan jarri behar izan genuela lehenagotik. Nik neukan datu hori, baina ez da problemarik eta Garbialdigaz jarri naiz kontatuan horretaz berbaiteko. Baina guk ez dugu esan nortzuk kontratatuko diren, lanpoltza bat egin dugu beste barik. Ez da erabakirik hartu, erabakia udalakteko nor kontratatu eta hori geure esku geratzen da. Mesedez, zelan pentsatu aldozu, guk hori egiteko asmorik daukagunik, Jose Mari, benetan. Edo ez dakit zer pentsa. Danadala,
lanpoltza hori eta beste batzu daude kolokan. 8 lanpostu daude ja, zerrendaketa publiketa, ez bakarrik hori. Tajaren abe egon zan adostute eskatuko genuela arkitektoaren abe prozesua hasitze dau. Garbitzaileena eta peoiena uste dute direzenak. Orduan, dana gelditu da, argitu arte, baina ez dakit zer dagoen argitzeko. Ez dakit benetan, ez dago asmorik inondipez inor kalean izteko. Nik arazorik badago eta zalantzari badago, eskatuko nuke hori geldi itzi eta beste guztia aurrera botateko argitu arte, baina argitzea erreza izango da. Nik zuk esaten duzuna onartzen dut. Esan genuela eta gaur egun be gauza bera esaten dut, zuk esaten duzun gauza bera. Ez dakit non dagoen dudie. Nik esango lehenko gunin esan noan nabe bai, han komisioan, eta da, nahiarak esan dozkune. El ayuntamiento, nosotros no vamos a dejar a nadie fuera. Será la empresa la que les deja fuera o igual les recoloca en Bermeo o en otro sitio. Horti datoz Frantzan. Barriro esango dut, lehenguan esan eban, gobernu batzordien, esateo langileria batzordean, barriro esateot. Bale, igual, ene bala esan ondo, baina alan da guzti, ez, Jose Marik esaman, yo no voy a dejar a nadie fuera. Danikor argitzu gure izen eban, guk udaletxe moduen be, igual ez dugula izten. Da bertan bezan eban, igual eban esan ondo, ez dakizer, errepikatu, bale, errepikatu. Gaizen ganien, nonok izau ezer zateko badeko? Nik bakarrik esan, hemen garbitzaileen lanpoltsataz gabizela, lau lanpostutaz gabiz berbaiten. Lau lanpostu horrek suposatuko dabe 20 langile udaletxearen zerbitzura dagozen 20 langileetatik 4 langile ez direla enpresa horretan biharrien egongo. 4 langile horrek, begok esan dauen moduen, nortzu diren guk erabakiko dugu, segun eta udalentzako zein zerbitzu publifikatzen dugun. Eta horrek guk erabakiko duguz. Hori gauza bat, baina bigarren gauza tenoretzako askoz be importantia dela, 8 persona dauz lanpoltzetan azterketak aprobatuta, bai jardinerian, bai brigadan, bai arkitektoak, zain dagozenak, biharrik egin barik, lanpoltsa batera aurkeztu ziren biharre egiteko ilusioaz, eta oin, prozesu osoa gelditu dugulako beste arrazoi baten gaitik, garbitzaileen lanpoltza gaitik, beste 4 pertsona horrepe bai, zain dagoz, eta horreri zer esango dutzegu. Ez, dekogu desadostasun bat, aber nortzu kontratatuko dugu zen garbitzaileentzako, eta jardinerioepe biharrik egin barik geratuko direla. Akordioak hartzen dugu, eta publikoki hartzen dugu, eta publikoki berresten dugu lehen esandakoa, eta leku guztietan esandakoa. 55 urtetik orako pertsona horre botatzeko inungo asmorik ezteko inok. Eta hasierako momentutik gaur arte, pentsa dugu horrek izango direla babestu beharrekoak. Enpresa horretako langile batzuk badauz lanpoltzako zerrendan lehenengo postuetan, eta horrek sartu aldirez, eta gukain aldugu postu horrek kendu enpresari langile horrek sartzeko. Enpresa horretan badauz jubilatzeko zorian dauzen pertsona batzuk bebai, eta itxaron aldugu hilabete batzuk pertsona horrek jubilau arte, eta jubilaten diezenien, ja kalterik egin barik, publifikatu lanpostu horrek. Hemen ematen dauena da, ez dugu zela gure langile publikoa kontratatu. Emoten deu. Emoten dauen moduen batzuk gabizela edadeko jendia kaleratu nahian, emoten deu bebai, batzuk zabiziela langile publiko kontratatu gure barik. Eta hau ez da kontu barriz, hau 2013ko aurrekontuak aprobatzeko idatzi eta seinatu gendun akordio batean dago. Akordio horretan dago 2013ko urtea amaitu aurretik jardineroak, garbitzaileak eta arkitektoak publikoak izango zirela. 2015 gauz. Asko kostatu jaku, ez dut esaten borondaterik ez dala egon, esatotena da asko kostatu jakule lanpoltza horrek konbokatu azterketak egin eta jentie lanerako prest zain egotie.
Eta ez da momentue horrelako aitzaki bat ipintzeko eta esateko dana geldirik geratzen dela. Fallo egiten dutzagu bai garbitzailei eta baita be 4 pertsona horreri ilusio guztiekaz. Eta egoera larrian egongo zen segurazki lanpoltzak aprobatu eta lanerako prest dauzenak eta ez dakize akordio ez betetzeagatik biharrekin parik geratuko direnak. No, gizau zer esateko? Bueno, zelako amantetan, Jon? Dano gauzadoz, kolpie. Hori da ona. Tag, esan damen. Tag, eskatute dau foru aldun dire botzara, ez da? Jon? Bai, bale. Zelako oztopa gonda, bat berabez, eskatute dau. Arkitektoan tribunala nori bilde Montetan? Arkitektoaren, ze hori be esan da. Ez da datorren hastien edo dos datoz. Da hori be badago, ende dukuzu ya, ez da. Bale. Ze oztopo egon da, noki bindez oztopo bat. Oin, niri ez teos balizio. Nik esan du, perman bideonak endizela. Gai honen ganien. Ez toztena balizio da, enaben ondo esan, erratuen gonitzen, da horre geusek. Geur sortzi, eberdateko ordua tarriz egin geruen, izen zan nik izan dutena. Hau horrize, da nik orduan esan aben, esan dutena, kanpoan adin batekoak ez dira etxibier hori dala gure taldiek esan deuena, eta erantzun esan, argi eta garbi, da notario hor dau. Esateko bai edo ez. Izen zan, guk ez duz botako kalera, enpresi botako deuz, edo kolokeko deuz bermion, edo beste leku baten. Da nik gana esan, karo, apata monasteri doloko leku baten imingo deuz, esan aben. Da kakoa hor egon da. Da hor dau kakoa. Ointano bagauza dauz. Da horre persona, kanpoan espadire geratzen, ez dago arazoi bat berabe. Bai, hemen, nipitzentan dut, politiken, geusiet deshumanizeu ez dela enbier, da horre persona kontu enuko midu zela. Ze gu badaki uze pasetan danok, edo zein lanetan, berrota mazazpi, amasi, berrota mazortzi, andazkoak eta gizonezkoak, lanipari geratzen denean ze pasetan dan. Geratzen dire jubilazio barik eta laniparik. Eta dauz hortik. Da nik hori albada ez du nahi. Oin dano gadoz bagauz, konpondu gendun, da punto. Hori hau gaze amaitzu dut. Galdera bat egin duzu eta erantzun nahi nizuke galdera. Ni galderari zuri, ez du galderari bat bera begonia. Ni bakarrik esan dut, ze pasesan Galdetu lenguan. egin duzu Jose Mari eta ze oztopo egondan, eta nik badaukat horren erantzune esateko ze oztopo egondan, edo behintzan niri transmititu jatana. Eta eskatuko nizuke arre. Oztoporik egondan ala ez dakit, baina nik azkenekoko negoziazioan maila izateko aurreko egunean, udaletxe honetako teknikaria izan zen, esan oztana, alkatetzatik dena dago geldituta, alkateak esan dauelako, hau, urrengo legegintzaldira joango da, orain ez dut ezer sinatuko, eta ez bakarrik hori, zuk esan dozu tajana eskatute daula, ala da, egon zan eskatute bere garaian, zerrendak ordauz, arkitetoaren abe prozesua, eske prozesu danak jarri dira martxan, baina azkenengo momentuan, niri transmititu jatana da, alkateak esan dau, dena gelditzen dela, eta datorren legealdizen konponduko dela, zure oztopo galderari erantzuteko. Bueno, horrek nik esango dut, horrek zalantzan da teknikue da, sekretarioa da, esan hor daute eurrien da. Zalantzan da eusen geusek eta horrek geusek espadide konpontzen, esanaren hau gelditxute. Nik ez dinot arkitektunak geldion bidemena, tajena geldion bidemena, ez bez. Bakarrik horre boltzak, aktibetie edo ez aktibetie. Konpontzen danien horrena personana da enoa atzera esaten, hori adine edeken personana, ez da barazorik lehengoan behor izan zen. Ez ni bakarrik, da nire taldi bardin. Baina erantzune hori izen zen, gero errakuntza okindot erantzune mokeran, eno atzera esaten. Ni pesadot argi geratu dola.
Lan ados bagauz postenaz, horre personak ez dire kanpoan botata geratuko. Ederto, badanan zorionerak izango da. Boskatu inberko da, ez da? Proposamena edo mozinoa? Jose Mari? Bueno, mozino honen adierazpena edo lehenengo puntuan esaten dana horren aldekoak puntu bakarra da. Aldekoak kontrakoak abstentzioak mesedez errepikatu bai botazioen aldekoak 4 kontrakoak 2, 3, 4, 5, 6, 7 Parkatu, bai, 8 eta abstentzioak 1. Bale. Gaur egungo txikiparkari buruzko ondorioak atera ziren. Horien artean, nagusienak, dagoen enpresari esleipen amaitzen zitzaionean, kudaketa era birplanteatu eta aldatzea eta pasilekua proiektu integral bat izanik taberna batekin funtzionatzea ziren. Pasilekuko parte hartze prozesuaren ondorioen 2015ko martxoaren 18an burutu zen zerbitzuen batzordean aurkeztutako umeen txokorako proposamena eta martxoaren 31an osatutako txostenetan oinarrituta ondorengo puntuak onartzeko eskatzen dio Gernika Lumoko Kultura Batzordeak udalari. 1. Txikiparkeak egun daukan kudeak eta eredua aldatu eta herritar guztientzako eskuragarri den doako zerbitzu bat eskaintzea. 2. Ume eta gazteentzako ematen diren zerbitzuak mantentzea eta alden neurrian hobetzea. 3. Gernika Lumoko Kultura Batzordeak duen proposamenarekin bat egitea. Eta 4. Ebazpen honen berri herritarrei emateko erabakia hartzea. Bueno, parkatu. Igonek eskatu dugu berbaitzeko, ez da? Bale, egin. Prozesu bat dauela tartian eta aldiketaratako ondorioak aurrera duatian nahi dugulako, ez? Eta hemen gauz kultura batzordeko hainbatkide eta guraso erabiltzaileak bebai. Orduan, orduan, bakarrik eskaera hori da, erabaki politiko bat txikiparkaren inguruan. Eta gero, albideratzia hortik etaratako aurrera duatia. Beste bai. Bai, bueno, nik gogoratzen, ze egunetan izan zen komisioa, baina komisio horretan aurkeztu zen txosten bat, baina datu barik. Esate baterako, presupuesto, aurrekontuen edo gastuen datu barik. Eta martxoaren 18 zen. Eta geratu ginen beste komisio bat eitzeko. Ez duguin beste komisiorik, atzo jaso neban beste informazio gehiago, horretaz eta han agertzen da, informazio barrize bakarrik da aurrekontua proposamen honen datu ekonomikoak ondorengoak dira. Gaur egun enpresaren gandik lortzen den dirua 1.500 euro urtean. Eskaini nahi den zerbitzuaren kostu ekonomikoa 12.000 euro urtean. Bale, 12.000 euro horregaz bakarrik izango da zerbitzu orokorraren kostua?
Hementxe proposamenean agertzen dira obra batzuk eta dana, nun dauz horrek datuak. 12.000 eurogaz zenbat pertsona kontratatuko dan, dauen ordutegizegaz nahiko, ez dakit, nahiko luzea da ordutegize, egutegize eta dana, eta ez dakit, nik gure izan eban neuki beste komisio bat, hone gauzak argitaratzeko, baina hementxe, eske, honegaz, nik uste dut, dauzela ipintze, 12.000 euro, listo. Nondik hartzen dira honek 12.000 euro? Beste batzorde bat eseitzien arrazoi, denpora falti edo izen da, nik argi itzi gure dutena da, eitzen dan proposamena, ez dela proposamen itzi bat, batzorde horretan komentatu gendun bebai, baldintzak danen artien jarri alziela, hemen, onartzeko eskatzen dana da, norabide bat erabatie espazio hori, eta norabide hori ez da batzuri edo beste hori geizen guzteten jakun eredu baten alde edo kontra itxie baizik, eta herritarrak euren lanaz eta euren ilusio guztizegaz eraikin batzuk eta espazio bat bizi berritzeko egin dan parte hartze prozesu baten ondorioak, eta parte hartze prozesu hori ganera danok babestu gendun. Ez dakit, nik uste lan hori dan hori dagokigula, guk guraldetik bideragarri izen aldan proposamen bat eitzen dugu. 12.000 euro horrek dire, biherko zianak gitxi gora bera, planteamentu bardinegaz pertsonala kubrituteko. Gero horren biherko zien obrak eta hori ikusi biko zien teknikoak garatu biherko biezen, baina horretarako onartu behar da aldaketa bat emon gure dugula. Ez badugu aldaketarik emon gure, ez dau proposamenik lantzerik. Komisio horretan, esan eban, guk ados egon ginela, Basilekuko parte hartzaile prozesuagaz. Baina erabakiak hartzeko, baina jakin behar dugu ze ondoriak ekarriko dabe honek erabakiak udalentzako. Ez dakit Iñakik zer esango deuen. Iñakik dinotzut ze hogasun zinegotzia zarela eta horregaitik. Eta 12.000 euro benetan pertsona bat kontratatzeko? 12.000 euro pertsonala gaz eta seguridad sozial eta dana, hemen dago, nik berriro eskatuko nuke, hau maiganien geratzea, hone gauzak adostu arte. Nik pasedan egin, azkenengo osoko bilkuran geratu ginen horretan, batzar bat eitzeko, geuzek argitzeko eta informazio gehiago jasotzeko. Egin duen hori batzarra, informazio gehiago gitxi gehiago gien duen, da nik uste dut, esan adostu ezer, da nik uste dut, gaur egonien gauzela, oini ebete onginen moduen. Horre itxin neupe, maliardino moduen, nik maiganien itxiko nire. Gure aldetik... Gure aldetik jarri dugu zen bitarteko, edo jarri dugun informazioa, jarri alizen duguna, errepikatzen dut proposamen bat da, adibide bat da, ez da eze bezarratu eta hor zer erabakitzen da danon artien eta danon borondate zein berreko gauza bat dela iruditzea. Guk gure partetik hasiera baten moduen edo kudaketa era bat moduen egin dugun lana izen da, gaur egun gaztelekue daroan enpresieri aurrekontu bat eskatu, txikiparkeko zerbitzu emotiek zenbateko kostu ekarriko ban, asteburuetan zabaltzeko. Proposamenien agertzen da moduen, gazte informazio zerbitzu aldatziegaz eta zabalik egongo zalako erabiltzeko. Eta txostena bebai atxiki dugu zerbitzuetako hori, eta Basilekuko parte hartze prozesuen urten ziren ondorizoatan, ezaugarrietan, edumen txoko horrek, eukiberban ezaugarrizetan, esaten zan
Ez €1 programa bat jarraitu jarduera plan horretatik kanpo umeek zerbitzua libreki erabili beti ere ardurazko pertsona baten zaintzapean. Arduradun bat eginkizunak programazioa burutu, lokala materiala funtzionamendu arduradun, antitxiki parkin, ardura elkarbanatua arduraduna gehi guraso aitona mona orduen. Zergaitik die €12.000 ulertzen dugulako bastien zier umieri eskaini berriaki espazizo bat, baina ume horrek heldu batez lagunduta joan alko ziela eta gero asteburuetan bai beste zerbitzu bat emon alko zala dinamizatzaile bategaz tailerrak antolatuz, jarduerak antolatuz umientzat. Errepikatzen dut, onartzen gabizena ez da proposamen bat, onartzen gabizena edo onartzen eskatzen dozkuena da borondate politikoa jartzie gaur egun dauen eredue aldatzeko eta eredu hori aldatzeko herrizek holan erabaki balako. Eta horren arabera ikusiko da eredu hori zein dan. Ez da bena proposatuko kultura batzordiek da eredu itxi bat aurrekontu bategaz, obran kostu bategaz, ezinezko jakolako hori gauzatzie, horretarako deko gudaletxe bat, horretarako deko guzten ikarrizek, eta horretarako ulertzen dut gu gauzela herritarren zerbitzuet jartzeko. Bai, ez dut ikusten borondate hori, egiz esan. Nik ez dakit argi dagoen zer eskatzen dan. Ze hemen ipintzen dugu 3. puntuan. Gernika Lumoko kultura batzordea duen proposamenarekin bat egitea. Osotasunean. Osotasunean. Mozioko proposamenarekin. Ia. Txikiparkeak egun daukan kudeaketa eredua aldatu. Proposamenarekin bat egitea. Bai, kudeaketa aldatzearen proposamenarekin. Baina horren atzean dago proiektu oso bat. Ez. Bueno, nik saiatuko naiz azaltzen. Ez dut amaitu. Baina eske argumento oinarritzen duzu... Barkatu apurbet. Honen gaizen ganien nok gure deuin berba, etxeko banan-banan, Luis lehenengo, gerozu, buli? Eta ustot... lehenengo, Luis, berari txikotzakun lehenengo eta gerozu kengo duzu? Nik hone. Zehatz, mehatz, aurreko mozingan etorri zana da, eta eskatzen duguna, txikiparkaren kudeaketa, gaur eguneko kudeaketa beste modu batera egitea. Lehenengo ontxe irakurri daben moduan iratik. Hori da eskatzen duguna, eta gero, ondorietan agertutako hori, geroko prozesua da, baina eskatzen duguna erabaki politiko bat da horrein inguruan. Esaten egon nahi zena, baina ez kontra gauzelako hemen agertzen diren gauza guztiekin, ez ikusten dugulako eztabaidatu behar dela gehiago. Hori alde batetik ez dauzelako, Mariak esandakoa gaitik, bebai ez dauzelako numeroak eta kudeak eta modua eta zelan izango dan, enpresa bat izango da berriro? Enpresa bat izango da berriro? Edo zera? Ez dakigu, ez dauz gauzak argitxute. Kudeak eta honegaz be, ez dakigu datuak lau urte honetan zenbat erabiltzaile egon diren, bez? Ez dakigu kudeak eta baloratzeko be ez dakigu datorik. Datoa falta. Eta beste alde batetik, hemen agertzen diren proposamenetan eta agertzen da gaztelekua eta gazteen informazio zerbitzua ara eroatia. Horre zerbitzuak dira kulturetxeak kudeatzen dauzenak, zuzenean. Pasan aztien eukien duen kulturetxeko fundazioaren batzerra, eta esan olakorik aipatu. Oda, zerbitzu bat handi mobitzen bada, aldatzen bada, kulturetxeak zer esateko ekiko dugu, ez da? Zerbitzu batzordean ez da behidatu da, baina han ez. Ez dakit. Gure ustez, gauza asko dago argitzeko, gauza asko ez da behidatzeko, eta eskatuko gunke, mai gainen iztea. Horre danak, zalantza guztiak argitu arte. Nik hemen ikusten dutena dara zirkuloaren kuadratura. Osea, parte hartze prozesu bat ipintzen den martxa, baina hortan hartutako erabakiak ez dire onartuko, ez badire aurretik hemen adosten duguna. Jai dauko zuela, pentsate dut, zoritxarrez. Nik ez dakit ondo ulertu badan, baina
hemen eskatzen dana oindala hilabete bat esan aben, hemen eskatzen dana da eta irati besan deu, eta norabide aldaketa hori onartzen dugun ala ez. Eta norabide aldaketa hori onartzeko pasadan hilabeteko osoko bilkuran antza informazio gehiago behar zan. Informazio hori ez dotuzte, ez dagokigulako guri, behintzat eredu aldaketa hori erabakitzen espada, ez dotuzte proposamen zehatzik egin behar danik. Ona ekarri dana gaur da adibide bat. Por supuesto, pertsona bat kontratatu alda denbora osoan 40.000 euroko gastuarekin eta horreukiko genduke langile publiko bat. Hori da eredu bat. Pertsona bi aldira kontratatu. Edo alda eroan, orain gazteleku eroaten dan moduan, dinamizatzaile batzuekaz. Eta hori da horra gertzen dana. Era horretan egingo dugun, pertsona bat kontratatuko dugun, edo beste era batera kudeatuko dugun elkarteak eurek, edo guraso elkarteak, edo eskolek, hori gero erabakitzeko gauza bata, eta hori bai dagokigu guri erabakitzea. Baina horren aurretik erabaki behar da, ia umeak jolasten dauzen leku baten taberna bat izatea negozio nagusia horren alde gauzen, ze hor negozio nagusia taberna bata. Parte hartze prozesu horretan ondorio estatuzana, eta txosten batean dago, eta txosten horitan daukagu, ondorio estatuzana zan, Basilekurako taberna bat nahikoa zala, eta hori izango litzatekela Basilekuko taberna. Ondorio estatuzan bebai gazteentzako eta umientzako zerbitzuak horra pasatie, eta hortik dator gaztelekua ara mugitzearena. Prozesu parte hartzaileetan sinesten badugu, jarraitzen badugu, gero txostenak irakurri behar dugu, eta jakin behar dugu ze ondorio estatu dan. Eta arriskatzen bagara prozesu parte hartzaile bat martxan ipintzen, hor erabakitzen dana edo onartzen dugu, edo argi esaten dugu, ez dugu onartzen. Baina ez da iruditzen errespetuzkoa danik, maigainen itxiko dugu oindala hilabete bat esatea eureri, eskuri, gu horretarako gauz, eureri maigainen itxiko dugu, eskatzen da biena danean gauza bat estekona trascendentziarik ez badugu ezer egiten. Eta berriro esati ez, maigainen itxiko dugu. Ez dut uste, hemen eskatzen dana argi eta garbi da hori taberna kentzea eta beste erabatera kudeatzea. Kudeak eta zelan egingo dan? Horretarako ingo duguz komisioak, baina hemen agertu dana da adibide bat. Eta ez da, de recibo esaten da moduan, kritikatzea adibide bat proposamen itxi bat izango balitz moduan. Noiz amaitzu zen prozesua, parte hartzaile prozesua? Maiatzan, ez da? Maiatzan. Iazko maiatzan, ez da? Pues una buena gestión del gobierno municipal, una vez acabado el proceso participativo, era de entonces a ahora haber preparado unos pliegos nuevos, haber aceptado unas enmiendas al presupuesto que planteaban hacer obras de acuerdo con el proceso participativo, presentadas por nosotros y podían haberse discutido y podían haber sido esas, y haberse elaborado desde mayo del año pasado hasta ahora el nuevo sistema de gestión del Chiquipark. Lo que no puede ser es, a un mes o dos de que acabe ese contrato, se plantea una moción sin más, porque sinceramente, quien no ha hecho caso al proceso participativo no es la oposición, es el gobierno municipal que no le ha dado forma desde mayo hasta ahora. Desde mayo hasta ahora. No vale ahora defenderlo porque los demás estemos pidiendo datos, formas de gestión y demás. Porque llevar a cabo todo lo que se acordó en el proceso participativo exige trabajo municipal. ¿De qué comisión? No lo sé. ¿De la Casa de Cultura? ¿De la de Obras y Servicios? ¿O de la de Servicios y Medio Ambiente? No lo sé. Pero desde luego, nosotros en la oposición no éramos quienes lo teníamos que trabajar, Y no vale ahora decir que no aceptamos el proceso. Si seguido del proceso participativo se hubiera estado trabajando en comisiones, igual al día de hoy estábamos de acuerdo con cómo se tenía que hacer esa gestión. Igual habría solo un bar, igual, todas esas cosas se podían haber acordado. Ha pasado casi un año desde que acabó el proceso participativo. Por lo tanto, a los que no estamos pidiendo más que datos e información para tomar una decisión
con responsabilidad que no se nos eche la culpa, de no haber puesto, de no dar credibilidad y viabilidad a un proceso participativo. Bueno, hemen dago jendia, hemen dauz kamarak, ingo dugu bosketa eta gauzek argi geratuko dira, eta zuk esaten duzu moduen bada, holan izango da, nik kontrakoa pentsate dut, baina, bueno, hori ez dagokigu guri epaitzea. Hombre, yo pienso que es lo que dije también hace un mes y una semana. Quedó encima de la mesa porque tiene unas consecuencias. Ondorioz batzudekos. Aurrekontuetan ez da kontuan hartu de hori. No se contempla esas consecuencias económicas, ni 12.000 euros, ni 13.000, ni 20.000, porque esos 12.000 también se han dicho que son aproximados, que no está un estudio exhaustivo hecho. Y yo creo que para tomar una decisión de esas, aun estando todos de acuerdo, hay que tener las consecuencias económicas. No es solamente eso de decir, no, de cara a decir, no, estamos de acuerdo con este proceso. Bien claro se ha hablado aquí por parte de todos. Y estamos igual que hace un mes y una semana. No ha habido un estudio que se ha presentado, por lo que yo he escuchado, en la comisión. Entonces, si estamos en la misma situación, yo creo que no se puede, bueno, el que quiere que haga lo que quiera, ni votar afirmativamente ni negativamente, sino al revés, decir, oye, si somos serios, vamos a tener todos serios. Ha habido, por las premuras que ha habido, lo que ha pasado, vamos a poner las cosas, toda la documentación encima de la mesa y se aprueba a favor o se vota en contra, una de dos. Beraz, bosketara pasauko gara. Esteizean ikusten duzun, gurasu boskatu engo dugu, edo maigan itxiko dugu. Amaituko da epealdi hori txikiparkena, barriro egitea izteko dagoen moduan eta gero eta bideratuko da beste modu batera bideratzea. Hori da, gero horrako da. Oin eteten badan dauen kontratue eta esan arte zer egingo dan eta dezidu arte zenbat izango dan presupuestoa, nor kudeatuko da ben, ze obra egingo diren, gaztelekua erapaseko dala. Bitartien, zer egongo da, utxune bat hor? Luzapenak zaborratan indire moduen egin aldire, baina jakinle, pliego barrizek atarako diren, beste gauza baten godan, edo... Pentsan da? Ezin da. Ezin da, egize. Bueno, pentsako zen. Argi geratu dala dana, datxe bosketa eskatu dugu, bosketa engo dugu, eta jazta. Mozinoaren aldekoak
Kontrakoak? Gure botuaren azalpena emateko. Geure ezetxe izen da, eskatzen dugulako, ez kontra gauzelako, ez dugu zelako gauzak ondo argi ikusten. Osatutako txostenen oinarrituta ondorengo puntuak onartzea eskatzen duzue, eta, bueno, txostena eztabaidagarria da. Eta gure dugulako eztabaidatu gehiago, gauzak argitu eta maiganean iztea. Horretik gure botoa ezezkoa izen da. Batera, izango genuke, bai, danon adostasuna eta danok aurrera ondo iguateko gauza. Bai, amaitu da. Ez, gure dutxut ezan? Bosketa egin da. Botan esplikazioa egon da, baten batekin. Horretik izan da, antzapen dut, igualala tengo de zuntzako, Bueno, erreguak eta galderak. Nik zerregurik ez galderarik, baina bai erantzun bat pasaren plenoan Mariak bota eban galdera bateri erantzuna badaukadalako gaur. Zuke bai, gainera tabernaz ari garela eta galdetu zendun, edo esan zendun, uste zenuela hirugarren larineko taberna eguerdian zarratu egiten zara, eta hori nekien momentu horretan eta galdetu egin eban. Orduan egia da, itxi egiten da, eten batagor guardi partean, egin eban berbertako lehendakarizegaz, eta hori zauztan errealitate hori dela, eta jarraitzen dugu zerbitzariak edo atenditen dauenak ez dakiela euskaraz. Orduan, bueno, begiratu dut, pliegoetan hori da rekizito nahita ezko zer bat, baldintza bat, galdetu notzan guri idazkarizeria bertza egin behar gendun, eta jonek esan eban, errekerimentu bat, holan uste dut deitzen dela. Bueno, eskatuko jakola, bete behar dauela, eta ze baldintzatan hori jartzen zen. Zu galdetu zen duen ez hemen, erantzuna be hemen. Zeu zer gizagoa da? Bueno, baitxik amaitxurik emongo du.